Idoia, badaude oinarrizko sintoma batzuk? Seguru, ikusten ari direnetako askok izan dutela noiz baina agian ez dutenak identifikatu, ez da? Bai, lehene, sentimamineko gizona adibide ipiniotenin, aztriko gara, igul sintoma fizikukin, ez da? Takikardiak edo bizotzen taupadak, normalin baino, haundi jauek, segi jaue, arnaz estue, isardize, eskutako dardarie, ezin egon fizikue bebai, geldirik ezin egon, da urduritxasune. Eta horrek danak ero bebai dakar, sintoma psikologikuek, urduritxasune, keskak, ez da? Josemat Bidar edo konturatu barik, zelan topeten gara batzutan, etorkizunari buruz pentsetan, eta ideari pesteukogu, zetorkizun izango dan, zelan izango dan, eta zelako mingarriz edan, zelan dioneke baldintzazko galderak ez da, eta lanetik bialtzen banabe, eta gero bueltane atasku betu peten badot, ez dakio zer gertauko dan, baina emoten dau gauzela apurtzu bat programautela intzerik ez da, bat nator maitanek esan daren ez da, gaur eguneko bizimodue, hor aldaketa txikitsu batzuk bakoitzak bere bizitzan sartu nezkero, horre bai, igarriko dugu ezberdintzasunez. Azken finin, ansiedadi dator, gure bizimodu edo gure bizitza zalantzan jartzeko. Osea, zer falta jat, zer daukot soberan, zein jaunen jatorri je, zerrein aldot, eta gero, pentsoko duzuen nina zela frustrazioen fan amorratu bat, apur bat egul bai, saldu deuzkue bizimodu ideala, lan haitzen badozu, diru euko dozu, eta naizun guztiz jaruziko zu, eta ganera hori da nahitzen badozu, izango zara munduko pertsonarik pozena biziko zarine. Eta gero konturatzen zara guzurre dela. Eta, klaro, hori gestionatzie ez, da inerza. Nik galdea nahi zutein, pisket hemen psikologiako ikasli bezala konsilatzen ez batzutan. Eta nahi zu galdeuz, ez da bakarra izango sintoma fisiko behar ukitzia, zeuel izardixe ez da, ona sartu horretik batzutan ukitzea dugu, baina ez da ansiadi ez da. Baita ere izango sintoma hori denboran, zenbat luzetzean, sintoma fisiko, baita igual buruko... Eta burukuke, psikologikupe, bai, hori de temporan ziar mantentzen bat dire, eta gero beti hartu bide kontutan bebai, hori pertsoni hori edo nineu ondo nagonin zela nagon, eta txarto nagonin zema denpora daro itxarto, eta zelako dizen horre sintomak. Ze, ez dakit, txigula azterketa baten biot, eta urduri egon nahin bina, ze nire gorputzetan nire buru aktibauen bidire, ez da? Oinarrizko urduritzasun bat hori derri horrezkude, bestela, egul asko beguztu egon etzen, sofan etzen da, telebista ikusi, eta ez neban presteuko azterketie. Baina, karo, hortik eta ansiedadi bihurtzera, mantendu etzen da, denpora luzen ziar, intensidadi asko behondi jaue da, urduritzasunena, edo zen. Eta badagola, psikologuna jungabe edo, ez dakit, bat zeu etxetikola, zeure burue analizatzeko metodon bat o jakiteko, ni nao ontsa bertan puntu hontan. Badago erraminta hori gure esku. Bai, Osakidetzak dauko bere webgunien dauko inkesta bat. Ara? Bai, egin dezakegu? Bai, eta niko mendeten dute itzi, ze nitzako inkesta hori etzi nahi dau esan, pertsona hori geratu ingo dela momentotxu baten da begiradie beregan ipiniko da bela. Produktibitate eta, egin hori apurtu ingo dugu.